Kaixo, Dani! Kaixo, zemoz? Ondo eta zu? Ni oso ondo. Bueno, mira, etzuka etortzakatu kuston ilusioa eta zerak bugadani hemen egotea. Eskerrik asko zuri, niretzako ohore bada zurekin elkarrizketa egitea. Ikusita zenbat jende elkarrizkatu dute duzun, Euskal Herriko gizartean. Bai, pertsonaiak ez da. Bai, gu ez gea pertsonaiak, baina... Ni ez, bestiak ipur bai. Bueno, zuri bilakatuko zaitugu euren irentzakoak. Hori da. Nire arkitektoa, nendaketan da, zesta puntanera ibilezinean gagaiz aletan. Bai. Ni, ordenean, ni ikastolan nebilela hasi nitxan zesta puntan ibiltzen, aurrean pelotaria nitxan, eta gero karrera ikasten hasi nitxanean, arkitektura karrera ikasten hasi nitxanean, pelota jolasten jarraitzen nun. Eta karrera bukatu arte jarraitu nun, ez dakit, 15 urte zesta puntan jolasten, bai. Afizionatu mailan, Gipuzkoan. Zer eman duzu zesta puntak? Zesta puntan niretzako izan da, kirol bat, ni familian pelotariak izan ditut, aita, anaia, osabak, aitona, denak pelota munduan lotuta, baina zesta puntan etzegoen familian aurrekaririkan, besteak pala zibiltzezian, eta, niretzako pala igual gogorregia zan, pixutzua, eta ni gaztetan txikian itxan, eta zesta puntarekin, ezagutu ditut herriak, pelota pixkat gozatu dut, eta gustatzen zaiten jokua da, eta gero arkitekturarekin lotuta ere, ezagutu ditut frontoiak, plazak, eta pelota modalidade asko. Asko bete dit, oraindik ere pelotan jolasten dut. Gaur adibidez, trinketega jolastegea paleta gomaz, hasta azkenero, beti lotura hori badaukat. Asko emango zizun zesta puntak. Bai, ze guk ilusioa genukan txikitan gaztetan estatuatuetara juteko, profesional bezala jokatzera. Kontua da, nik ez dut maila hori lortu eta gero gaina ikasten negoen. Baina beti eukideu profesionalen mundu hori eta irudiak ikusi ditugu, argazkia, bideoak, eta oso mundu erakargarria zan, egia esan gazte batentzako, ez? Atlantikoaren bestaldera jun eta han zesta puntaz bizi hori zan magiko, Miamira jutea. Esan duzunez, egiaztatu dugu zesta puntak txapeldun bazela, baina beste aglobateke nagusia badaukazu arkitektura dela. Zagatek egagok izan nuen arkitektura ikastea. Neri gustatu izan zai beti marrazkia. Nik ikastola marrazten nun, eta gero pelotarekin hasi nitxan, baina marrazkia ez nun utzi. Orduan, nire lanbidea zesta punta nola ezin izan nun lortu, marrazkiaren inguruan nik nahi nun arte ederrak egin, baina badakizu garai hartan lanbidearen presioa ze lanbide lortuko genuken eta egokiago irudite zitzaien nire irakasleei eta arkitektura ikasketetan saiatzen manitxan. Gero nire atxona bat arotza zan, nire osabak ere arotza dira, eta betire etxeen eta altzariak eta egiturak eta egurrezko erakartzen nindun pixkat mundu horrek, eta horrela sartu nintzen, marrazkia eta pixkat jakingabe asko arkitekturaren lanbidea nola izango zen, baina ilusia handiarekin ze marrazketak badauka importantzia handia arkitekturan, eta horrei lotuta, lortu nun karrera bukatzea, hemen Donostin, eta pelotan ez, baina arkitekturan profesionala izatea lortu dut, ze hortaz bizi nahi duen. Zer eman duzu arkitektura berak? Arkitekturan ikusten dut lanbidea izatez aparte, esan dizuten hau, proiektu bat, marrazki batetikan,
gero zertan bukatzen den ikusteak betetzen du bat. Nik uste dut zure idea bat gauzatua ikustea etxe batetan edo eraikin batetan edo reforma batetan, horrek ere betetzen du, zerbait ideian zure buruan egon den zerbait, gero ikusten duzu gremioekin, beste langileekin, hori nola bideratu, batzutan komplikatua da, baina beste batzutan ilusio handia ematen du. Eta ne uste komplikatuena dela, eskatzeizun persona horrek ideia hori isladatzea planoetan. Ze bakoitza daka bere, ikuste zuk ere guiko dezula, zure etxearen irudi hori ez. Zure etxearen irudi hori gero lortzen bali badezu isladatzea plano batzutan, eta beste persona horren idea hori ere lortzen badezu isladatzea plano batzutan, nik uste lortzea hor dagoela, ilusioa, hor dagoela meritua edo gustua eukitzea lanbidean. Magaztea bezala ez, zu magazki bat duzu buruan eta gauzatu grabatzen paperean. Baina nik uste asko lantzen dula ikusteetan gauzak, revistatan, bidaietan ikusten dituen gauzak gero buruan gelitzen zaizkizu. Eta gero hori gero pasatzen duzu marrazki batetara eta kontaminatuta dakazu, positiboki, kontaminatuta dakazu, ikusteiten gauzak, adibidez, jutezea taberna batetara, jutezea beste baten etxe batetara, eta gustatu zaida, eta hori gero nahi gabe zure ideiatan asaltzen da, eta kopiatzen duzu, eta hori polita da, Plano asko egingo zen dituen, agiteko zen da, komentatu dugu iriak eta irietak denetatzeko dago. Ze berria da, auzo berri bat edo aldezago bat plano baten isladatzea. Ez, oso komplikatua da aldezarra, gaur egun badaude teknikak topografoekin dana automatikoa da, baino aldezarrak dira eskina danak desberdina dira, ez dago angulo zuzena edo baldin badaude gutxi dira, gero kaleak ere estua dira, hori planota pasatzea konplejoagoa da. Juten bagea aldezarreko etxe batetara, metroa botatzen duzu eta paretaren iskina bat eta beste bat desberdina dira, estaltzen dira angulo biziak edo angulo motzak ez, orduan etxe berritan hori ez da gertatzen. Gaur egun etxe berritan mueble guztiak sartu alizateko alegintzegea danak laukiak izaten, zuzenak izaten, eta barrio berrietan ere kaleetan ikusten da aldan eta zuzenenak direla. Eta hori da nik uste zailtasun edo bentaja hiri zaharra edo hiri berrian. Hiri zaharrean daudela forma konplexuak, plaza irregularrak, eta hiri berrian avenida luzeak eta dana nahiko paralelo eta dana ordenatuta. Eta bueno, agian tristeago, ze hain berdina, hiridanak berdinak izatea ere, nik uste galtzen dula txiste hori ez. En cambio, aldezarrak denak desberdina dira, eta nik uste horra dakala, grazia. Bakoitza bere personalidadea daukala. Nik gehiago gustatzen zen, eta aldapa bat nola irudikatuko zenuke plano baten aldapa bat. Nik uste guri erakutsi ziguten topografia lerroekin isladatzea, eskailerak izango bazien bezala. Orduan, lerro bakoitza, paralelo jarrita nahi zuen maila bat, maila desberdin bat. Eta orduan aldapak maila horietara igotzen joan behar du. Eta leheno komentatu dugu, Turmaleteko 21 kurba horiek nola irudikatzen dian. Mendia horrela da, baina aldapa zigzag bat egiten egokitzen da terrenoan. Eta guztet, aldapa marrazteko forma hori dela, ez? Lerrokadura horiei ahalik eta antzeko egitea. Mendira iotzean bezala, ez? Nola joguten nahi sestra batetik beste sestrara. Igotzen, ze horrela igoko bagenu oso konplejoa litzateke. Eta gau egoten aldapa bat egiteko erozen lekute zigzaga eskatzen da, batez ere gupitu nahuikia gauden untzat. Guk abantaila badakagu beste lurraldeekiko ze irisgarri araudia joan den mendekoa da. 1997koa.
eta horrek behartze gaitu bai kaleetan, kale berrietan, eta zaharrak diren kaleetan, bai igogailua jartzera, aldapa oso handia denean, igogailua jartzera, eta aldapa suabea balin bada, benepen egokitzera gurpildun silak eskuz dijoaztenentzako benepen, ze eskuz joatea 106an ja kostatzen da, eta 106a suabeena da. Baina ja hitz egiten azten balin bagia, etxe baten sarrerara, eskaloi bakarra izatea ere arazo bada. Orduan, gudena aldala egokitu behar deu aldapa suabeak izatera. 106, 108ko aldapak, eta horrekin egokitu behar dira kaletikan, itxiaren iskina muturreraino, komuneraino kaletikan, dana izan behar du alderik eta lauena, eta laua ezin balu ditzen badu izan, igogailuakin. Eta horrela diseinatu behar diteu, guk. Etxeak eta kaleak eta espazio guztiak. Orduan, arkitekturak badauka gizatearekin lotura bat, ez? Bai, hori izango litzateke geometria edo formaren lotura, ze denok aiatu alizateko, ez gurpilduna bakarrikan, adibidez, bastoiarekin ibiltzen den persona bat, zaharrak, edo txikiak edo umeak ere, oraindik ere behintzako eskailera bat oso altua danean, denentzako izan behar du. Horrez aparte, arkitekturak daukan beste lotura da, gizarte edo paisaia osasuntzu bat sortzea. Edo dagoena ez estropeatzea. Eta hori zertan datza, tximiniak, edo kotxeak, edo guzti horiek egoki erabiltzea. Egoki erabiltzen ikastea. Hiriak osasungarriak izatea, zuhaitzak eta parkeak egotea, hori dana nik uste gure buruti pasa behar dula, eta ez errexena egin, ez? Hiri bat, horra kotxez jungo dira, eta jarriko ditugu kalderak, eta jarriko ditugu ahalik eta ahorro energetiko gutxien. Horrek ondorio estatu du gaur egun, kontaminazio handia dagoela, eta paisaia suntsitzen deula. Orduan, zabortegiak, erretegiak, guzti horrekin behar egiten duna ingurugiroa kaltetu. Eta guk arkitektuak nik uste hor, ardura handia daukagula hori bideratzeko edo txukunago egiteko, nik uste baietz. Transporte publikoaren kasuan ere kontutan eduki beharko duzue arkitektuok, ez? Bai, ze hirian nola mugitu erreztu behar dana da eta jakin behar dana da hiriak lehentasuna duela transporte publikoak, autobusak, bizikleta, bidegorriak, errex jarri azerak oso zabalak, ibai inguruak ere aprobetxatu, erakargarria izateko hiria bisitatzea, eta ez kotxe tartetikan, espazio publiko peatonal zabalak, hemen Donostiko zentruan dauden peatonal edo oinezkoentzako espazio horiek, erakargarria izatea hiria, eta ez kotxez inguratuta. Nik uste horre badaukala meritua, hori lortzea. Eta hori gizartearen esfortzua da, ze jende askok kexu egiten du. Ezin gaitezke heldu, ezke berandu aiatuko geha. Haizu, hiria bisitatzeko denbora behar da. Transporte publikoa erabili eta denbora erabili. Ez presaka bizigea eta nahi dugu guztitara aiatu askar eta ondoriako jedian ikusten dut. Zageta kabiene zuretzat. Kabiene da, lantoki bada, ni autonomoa naiz, eta kabinen gauden danak autonomoa gea, eta etxean lana egitea gauza bada, nik uste bakarrik lana egitea, bere abantaila ditu, baina nik uste desabantaila gehiago ditula, ze bakardadean ez dezu konpartitzen, ez dezu elkarlan bat egiten, eta gu autonomoak izan da ere, gauza batzu konpartitzen konpartitzen dugu, bertako diseinua, bertako kabieneren diseinuak, nola espazioak kudeatu, garbiketa lanak, azkenean auzolan lan bezala egiten da, eta lanean gaude bide batez, ez? Baina nik uste balio gehiena daukana kabienen dela lankideak, bertan gauden persona. Eta hori ezin da patu, hori ezin da ordaindu, ze, ez dakit zure disiplina desberdina daude, ilustratzaileak, idazleak, itzultzaileak, danak ez zaizkitaztuko, ez akoratuko, baina denak dute, nik uste, elkarlan hortan, denok atatzen dut zerbait positiboa. Ez hau txetxeu beste pentsatzeko erak, beste lan aiteko erak, eta hori oso erakargarria da. Eta nik uste, produkzioan eragina duela, ze denok askoz ere
gehiago balioan jartzen dugu lana egitea, bakarrik egitea baino. Bakarrik egitea nik uste azkenean telarainak sortzen zaizkizula buruan, eta elkarrekin lanean gaudenean, kafeko momentu horietan da, irikitzen zaizkizu, neuronak. Nik uste baiet. Upe nago, ibiltzen zara, irakasleak gisa ez. Bai, lana, arkitekto bezalako lana pixka jetxi zanean, krisi garaian, egin un master bat, pixkat moitzeko eta burua espabilatzeko, eta aukera izan zen lanpoltsetan sartu, eta unibertsitateko lanpoltsetan, ez da, hirugarren deialdian edo presentatu nitzanean, aukera izan zen sartzeko irakasle bezala irigintzan, eta ja 4 urte daramatzat arkitekturako eskolan, arkitekto teknikoei ikasgai bat ematen, eta oso gustora. Bueno, hemen pixkan gaiztoak gea bukatzen haude, baina ni galdera experimental bat egin dizut. Askota jendeak gauzak eta ageloak separatu egiten ditu. Gu beti kontra gabiltza, gu nastu egiten ditugu. Eta negatitu nire zuzea zelotuga egingo zenuken zesta punta eta arkitektura genetan. Gustatzen zai galdera, gustatzen zai. Pixka dar provokatzen. Gauza desan guztu, ni pelotari bezala nik ezagutzen dituen frontoiak. Eta niretzako frontoiak zian edifizio itxiak, eta arkitekturarekin lotura zen frontoia edifizio itxi bat, eta hiriarekin zerikusik etzeukana. Baina gero, unibertsitatean sartu nitzanean, da ikerketan hasi nitzanean tira eta tira, aurkitu nun pelotak badaukala plazarekin erlazio bat, herriko plazarekin. Eta orduan ezagutu nituen modalitate zaharrak. Modalitate zaharrak diala errebotea, laxoa, bote luzea, eta hori gure pelotaren historiaren aztarnak. Eta horrekin niretzako arkitekturarekin erlazioa zeukan gauza bakarrak, frontoiak, bigarren maila batetara pasada, eta niretzako maila gorena pelotan da plaza, herriko plaza, alde zaharretako plaza. Eta horre ikusi ditudan modalitateak, konturatu naiz, pelota modalitate zaharrenak Europa guztian edatuta zeudela. Eta etzala euskal pelota frontoia bakarrik, baizik da pelota oso mundu zabal bat zeola, eta hirigintzarekin lotuta, gaina alde zaharrekin lotuta. Italian, Belgikan, Holandan, Frantzian, Euskal Herrian, Valentzian, Mexikon, Kolombian, denak modalitate berdina jokatzen deula ikusi dut eta ezagutu dut, eta niretzako hori izan da, mundu berri bat bezala, ez? Orduan, nik zesta puntan hasi nun, eta orain nabil beste movida batetan, dala xistera zarrak, joko garbikoak, errebotekoak, guante zarrak, laxoakoak, eta guztiak zerbait berria ekartzen diaten ere pelota mundura eta pelota unibertsora. Osea, galdera oso ondo ekarria. Eta toma erantzuna, gustatu zai. Bai, eta niri galdera. Eta gustatu zai, zure galdera gustatu zana. Eta, bea, zu youtuberra zea, eta ni ere, youtuberra naiz, eta hor jartzen ditut pelota modalidade horien irudiak, orduan, ni uste ikusten nahi dan guztiari, gonbidatu, zure kanala ikustera, zer esanik ez? Eta gero, nire kanala ikustera baita. Nola da zure kanala? Nire kanala da, Daniel Carballo, edo bezala DCO bat, 9 bat. Apuntatu, Bueno, Dani, mira. Zuri ebieni. Mira koñago mucho amiga, Google General. Hori da. Bueno, ago.